Entzun zen duen, Otxandizon bombardeaketa bat egon zala eta... Horre bai. Bai? Bai. Horre, zaratok etxin da komestazin ikuetazin orduan da etxegatik. Da gente asko hil zala frentien da. Da, horre, zoze, bai. Intxartar gutan hemen hortuz dilan da. Gero, Horre, bai, gero, ez da iz. Baina gerri sartu arte berri zen, entzun egin zen duzan tiruek edo... Tiru, bai. Horre, gainera zua gurin handa, ezin karka, bitan karka lan zartu zeini. Han zuen dozu da. Handa bain bekarka bitzela, etxiek. Da entzun zartu zeini, inoz lagunek handa ula errefugio eta etxa horreun da gora eta alako tiruan ekazte gotozi. Bomba, zainoina. Bakarka bia jatara bikotza bargazki, Zerin, Oin bekarka handa, han da. Ane, perbastoi lan da. Guri non jo, ane goiko zolu intzu erten jarrari, zulu Zerin, perbastoi lan da. sartuta, ugu da barrure espota barik gazut. Eta martiller inguruen eta bez auto zendu esan soldauek eta... Hor frentek pasaizun egun baten, loitzetan ostan antiarizio bat. Antiarizio da rodotan, handa atxandizia. Atxapain ostan, atxandizien da antzia otozin dispa da antiarizioa, balak eta motikuri begidu, egun batzutan luzero ezea. Egun batzutan. Egun batzutan azte baten honizte izan. Etxanuetan betzan zer zorba... Gero, dependentizia, gano egiteko, keli,